Ezekiel. Ezekiel inork ez du maite izan, inork ez du maite. Eta baliteke inork ez maitatzea. Gogorra da irakurtzea, baina gogorra da Ezekiel. Adin mugagabekoa 40 urte eta luze. Larruzko kolore zehaztu gabea eta azken helbidea zubiaren azpian erregistratuta duena. Edo hori jarri du egun batean identifikatu zuen funtzionarioak. Postako bat ere badago, zubikoa. Eta hor hasten da esena. Zubiko zubi horretan eta tabernak, mertzeria, ilea pandegia, fruta denda eta liburu denda dituen plaza horretan. Brontzesko estatua bat ere badu, herri gaztelarrarekin zeniditu nahi izan duen hiri latindar batek emana. Bi giltza dituen gizon bat da, bat esku bakoitzian. Elezarrak dio batek hiria irekitzen duela, bigarrenak eta garrantzitsuenak kanpuzantuko atea. Izan ere, emailearen arabera, hori da denok egunen batean beharko dugun bakarra. Ezekielek ere bai. Ezekiel. Ezekiel inork ez du maite izan, inork ez du maite. Eta baliteke inork ez maitatzea. Gogorra da irakurtzea, baina gogorra da Ezekiel. Adin mugagabekoa 40 urte eta luze. Larruzko kolore zehaztu gabea eta azken helbidea zubiaren azpian erregistratuta duena. Edo hori jarri du egun batean identifikatu zuen funtzionarioak. Postako bat ere badago, zubikoa. Eta hor hasten da esena. Zubiko zubi horretan eta tabernak, mertzeria, ilea pandegia, fruta denda eta liburu denda dituen plaza horretan. Brontzesko estatua bat ere badu, herri gaztelarrarekin zeniditu nahi izan duen hiri latindar batek emana. Bi giltza dituen gizon bat da, bat esku bakoitzian. Elezarrak dio batek hiria irekitzen duela, bigarrenak eta garrantzitsuenak kanpuzantuko atea. Izan ere, emailearen arabera, hori da denok egunen batean beharko dugun bakarra. Ezekielek ere bai.